Arratsaldeon, zer moduz zaudete? Ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdiaren 7. ediziora. Koldo Mitxelena kulturunearen hitzetan ere, eskerrak eman nahi dizkizuet, badakizue jaialdi hau Foru Aldundiko Kultur Departamentuak bultzatuta eta Kultur Faktori agentziaren laguntzarekin antolatzen dela. Gaur lehendabiziko eguna dugu, eta hemendik aurrera telesaiak izango ditugu protagonista. Telesaiak gainea protagonista haien inguruan hausnartuko dugu osagai desberdinekin. Arratsalde honetan euskara, fikzioa eta primeran. Hoiek dira osagaiak. Oain esaten den bezala, a los mandos, Leire Arrojeria utziko dut, ezagutuko duzute, jaialdiaren laguna ere bada, kazetaria, aurkezlea eta ziur bere ahotsa ezaguna egingo zaizuela, Gaztea irratian entzun ohi duzutelako esatari lanetan. Musikaz jorratzeaz gain, beste erregistro eta testu inguruetan ere murgiltzen da, Gazteako entretenimendu gu magazinean, eta horrez gain, espero telesaiak ikusteko ere hastia izango du ziur. Beraz, besterik ez, esan bezala, gozatu crossover jaialdiarekin. Aurrera. Bueno, mila esker Ilenia eta mila esker etorri zareten guztioi, gugana hurbildu zareten guztioi, seguru asko kostatu zaizuela iristea, dointzat guri bai, bidean galdu egin garelako, baina iritsi gea, estreinatuko du gaurko eguna, eta Ileniak aurreratu duen bezala, euskera fikzioa eta primeran plataformaren inguruan hitz egingo dugu, izan ere primeran plataformak euskera eta fikzioa uztartzen dituelako besteak beste, eta horretarako luxuzko gonbidatu batzuk ekarri ditugu, gaurko protagonistak izango direnak, alde batetik Alex Gibelalde, primeran plataformako arduraduna, eta bestalde euskal fikzioko bi erreferente eta bi aktore handi ekarri ditugu, hurbildu dira gure gana, gai honen inguruan, hitz egiteko, Zuen Parantza eta Jon Olivares Txalobero bat eskatuko dizuet beraientzat. Bueno, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Bueno, pixkat gaiak kokatzeko. Badakigu ikusentzunezko edukien kontsumo asko aldatu dela azkenengo urte hauetan, testu inguru asko aldatu da, telebistaren audientzia asko jetxi da, telebista lineala asko jetxi da, eta horren ordez streaming plataformen kontsumoa igo da. Eta galdera bat nahi dizuet, Zua eta Jon, zuentzako aktore bezala eta ikusle bezala, zein izango litzateke primeran plataforma, kontuan izan da euskerazkoa dela, euskalduna dela, eduki euskaldunak dituela eta doakoa dela, primeran plataforma ideal bat zuentzat nolakoa izango litzateke? Azte nolako galdera, azteko. Zuen nahi duzu, aztea? Vale, horrek ja gauza asko betetzen ditu, ideal izateko zen doakoa izatea, euskaraz izatea, ez dut uste beste, ez dago, beste plataformarik. Baina, bueno, la jartzen baga ideal, eta ez da lexe xerretzen. Aurreko problemarik izan gabe, ez dago, aurrekontua libra. Kenduko nituzke anuntzioak uste badaudela, baina, bueno, hola ideal, igual ikusten naizela eta, hori eta ez dakit. Eduki aldetik, Eduki aldetik. edukiak nahiko zenituzke ikusi. Jo, zakit. Juego de Tronos euskaldun bat adibidez. Bida, bai, akzio gehiago igual. Eta hola guretzako lan pixka gehiago ere, bai. Gehiago sortzen badira. Badago, ez, eta lehen egon gara aipatzen gainera, ez, fikzio asko dago, eduki pila bat daude primeran plataforman, baina eduki asko dia, ja urte asko dena, Zua gaztea dalako eta ni berandu hasi naizelako, urte gutxigoa zontan, eta orduan, hor dauden telesail gehienetan gu ez geuden ez ginen ez da aktore, ez? Uste dut, orduan, telesail berria sortzea, euskerazko fikzio berria egitea, akzioarekin... Aukera gehiago. Hori lanean egoteko, eta lehen aipatu duguna, eta dudan nago, baina esan ingo dut, katalanak daukaten ikuspegi hori fikzioa egiteko, eta badaukate sensibilitate berezi bat, edo zerbait, hori da pixkat bere garatu, eta gurera ekarri, gurea egin, ez kopia bat ez izateko, eta hori txertatu primeran plataforman. Hori izango lan. Aipatu dezakezu telesailen bat zuretzako katalana dena, erreferentea dena edo, ez dakit? Erreferentea ez dakit, baina asko daude... Bere garaian Merli. Merli, bai. Merli, gero, azkena ikusin, baina self-tape bai, adibidez,
gero zegoen bat, YouTubeen ikusi nebala pandemian, motza, 20 minutuko kapituluak, naizela gogoratzen hori izenaz. Ai, pulseras bermaias. Pulsera Hori da, bermeias, eta, superpolita. bueno, badago, ez? Eta beraiek badaukaten nolabaiteko indarra baino, Iniziatiba. bai, iniziatiba botatzeko YouTube. Apustu egiten dute Bai. horrelako Bai. edukietan. Eta YouTube batean, telesel bat topatzen dozu katalanez, eta katalanez ikusten dozu, eta orduan hori, bueno, primeran oin badaukagu, baina guazen hori erikatzera. Badaukagu, baina nahiko berria da, ze primeran plataforman inguruan hitz egiten ari gara zuek plataforma horretan agertzen zeate, zuen edukiak agertzen dira, gero xago hitz egingo dugu eduki horien inguruan, baina primeran plataforma gauza oso berria da. Ez du ez da urte bete. 7 hilabete. 7 hilabete dituguna, Umetxo da, bat. primeran plataforma. Bideo txiki bat ikusiko dugu aurkezpen moduan, bai, permiso ematen diazu, bale? Ikusiko dugu bideo txiki bat, eta Promozio zurekin. pixkatiteko. Bai, asmatzen deten ordenagailuaki, ez dakitela politikoan. Ze serio jarri izan. Halako batean asmatuko dut, Ikusentzunezko produkziorik ez duen herri batek ez dauka kontakizunik. Primerako herri batek, primerako kontakizuna merezitu eta bere hizkuntzan. Primera, euskarazko eta euskal edukien streaming zerbitzu berria da. Munduari zabalik dagoen euskal leiho digitala da. Gure hizkuntzan askotariko eskaintza eta kalitatezkoa bermatzeko jaioten plataforma. Gure kultura ingurune digitalean proiektaturik eta konektaturik. Gazteekin, hots, etorkizunarekin lotzen duen ekimena. Euskarari eta euskal herriari buruzko edukiak eskaintzen ditu primeranek, mota guztietakoak. Filmak eta telesaiak. Bai euskal produkzioak, bai nazioarteko fikzio ospetsuak. Dokumentalak eta divulgazio programak era guztietako jendearentzat. Euskal musika eta estena. Gastronomia. Gure historia eta tradizioak. Gure kirolak. Eta jakina, entretenimenturik onena. Eta txikientzat, gure etorkizunaren oinarria diren horientzat. Kalitatezko edukien eskaintzarik onena euskaraz. Primeran, euskal mundura irekitako leiho digitala. Bueno, Ole. Bueno, hazen olako, horrela jaio sarrera, ginen, dala 7 hilabete. sekulako musika epikoarekin. Bai, hombre, eske momentu importantea zan, Oso importantea da, oso importantea da. Apustu oso handia delako, Bai. erronka oso handia delako, eta, bueno, ze momentutan gauden. Bai, azkenean zuk esan ez du, ez? Kontsumoak nola aldatu diren, osea, denbora asko pasada ja 10-12 urte, streaming plataformak sartu zirela geroz eta indar gehiagokin, batez ere azkeneko 6-7 urtetan, eta pandemiakin ja topera, ez? Orduan, Bueno, jala, etxeko mandoan ebai, badaukagu Netflixen botoia. Osea, guk telebista ikustea eta telebista piztea, baina zer ikusten duzu, bueno, edo zer gauza, ez? Plataforma, albisteak, bueno, eta orduan, nik uste gure arazo handina euskara eta fikzio eta zaigan hitz egiten da, azkeneko urte hauetan galdu egin dugu generazio bat euskeraz fikzioa kontsumitzeko eskaintzarik ez zegoelako, ez? Eta, bueno, orduan, refleksio bat egiten da, eta esaten da, bueno, eske hurrengo urtetan hau martxan jarri behar da, ze bestela, oraindik gehiago galduko dugu, eta jende gehiago galduko dugu, ez? Orduan, bueno, 7 hilabete bakarrik pasadia, baina egia esan da, primeran atera da gaina urte eta erdiko lan bat, ni berandu sartu nintzen, ni maiatzen sartu nintzen lanera, iraian atera zen, baina taldearen lana, osea, izan da titanikoa, ez? Azkenen horren beste eduki, horrelako plataforma baten eskugarri jartzeko jendearentzat, ez dakit, ni oso pozik nago. Baina esaten ez dutena, karo, orain hori elikatu behar da, ez? Eta lehenengo, atera ginenen irailean, genduken gure lehenengo fikzio topa, ez? Itxaso ezagutzen badezute. Eta, klaro, azkenen jendeak horrelako edukiak eskatzen ditu. Ze pila bat ikusi da. Beraz, plataforma hau sortu zanean, EITB-tik egintzan diagnostikoa zen, utxune bat zegoela.
ezta? Utxune bat zegoela, Utxune handi bat, ez? Ez da utxune bat. Azkenen gure ohiturak aldatu dira. Osea, gure ohiturak azkeneko 10 urtetan aldatu dira eta askotan esaten da gazten ohiturak, eske ja ez da gazten ohiturak, ja adin guztietako ohiturak aldatu dira. Pentsatzen bazute asko zuen gurasoak askok ere streaminga ikusten dute. Osea, ja ez dago generazio aldaketa hori. Igual bai kontsumo nivelan, baino ez ohituran, ez? Eta orduan gu euskaldun bezala eta euskal zerbitzu publiko bezala gure beharrezkoa da horra ez eta gure lekua bilatzea. Eta nik uste primeranen helburu hori da euskal ikusentzuneko plataforma bat eskuragai dagoela toki guztietan, ez? Bai, gure telefonotan, telebistetan, ordenagailuetan eta orain ikusentzuneko kontsumitzen ditugun toki guztietan. Alegia, helburua dela bermatzea euskal ikusentzunezko edukiak sortuko diala eta zabalduko diala eta jendearengana iritsiko diala plataforman bitartez. Hori da. Utxune dagola, utxunea egon dela edo dagola, komentatu dugu, streaming plataformak, lehenengo streaming plataforma delako euskalduna, euskarazkoa, doakoa, kalitatezko edukiak dituenak eta gaina eduki propioak sortzen dituna, originalak, primeran originalak atal horretan, baina beste utxune bat ere nik uste bazegola, hori, telesailak edo fikzioa sortzeako garaian, edo nola ikusten zute zuek utxune hori zuek bai ikusi ez zute edo ikusten ez zute? Bai, oraindik badago. Nik beti ukidet txikitan goazen bai ikusi dugu, baina gero iristezera adin batera, esatezula, orain euskeraz zer ikusiko dut. Leheno goenkale zegoen, baina orain ja, nik hori, nien ez iritsi egoen kalera. Eta... Nien nahiz iritsi guazenera. Hortxe. Hor diferentzia. Orduan bai dagoela utxune bat, eta ez duzu ze ikusiko dut, ez dago ezer, azkenan kontsumitzen duzu erderaz, edo inglesez, edo beste hizkuntza batean. Orduan hor lan handia dago. Bai, nik garai baten, goenkale nik hasi nintzen umetan, amamakin ikusten, eta Rinkola, eta golatzen naiz Hasiberriak, eta garai baten bazegoan, Martin, Jamba Jabe, Bieta bat, pila bat. Baina guzti horiek bai badaude. Hori da aipatzen ebana, ez? Baina oso nostalgia da, ez? Azken gauza berrikik mardia. Eta oso polita da, horregotea eta eskuragarri egotea, gaur egun modan dagoen formatoan, edo, ez? Oso polita da, baina egia da, heldu zela puntu bat, bukatu zan Goenkale, bukatu zan, eta intzan hor saiakera bat, Altxasukin, Ondarraoa, Kaldardea, iesaldia hor, saiakera bat intzan, gu hor, postu ginen, motibatu ginen pila bat zen du, azte dago, baina hor berriz etenalditxo bat egon zan, eta, primeran honekin, posgarria, eta bide bat zabaltzeko esperantza pizten da, bai. Eta guain, iraganeko telesail horiek aipatu ditugula, denok ikusi ditugula, denok ezagutzen ditugula, zuek uste duzue gaur egun zailagoa dela jendeari euskarazko ikusentzunezko edukiak saltzea, edo, adibidez, irabazi arte edo goazenen kasuan, sekulako fenomenoa sortu da gaztetxoen artean, baina alardea edo altxasu edo horrelako telesailak aipatu dituzula, kalidade handiko eta baliabide handia jarri dian telesailak dianak, agian ez da inbeste iritsi publikora, zergatik izan da hori, alde batetik plataforma eta baliabide guztiak ikusleen esku doan jartzea garrantzitsua da, interfaz on batekin eta itxura on batekin eta erreztasunak ematen dituen plataforma batetik, baina publikoak ere zenolako feedbacka erakusten du momentu honetan. Zuk dituzu zitrak. Nik esentzazioa. Zitrak, nik esaiz dut, orain, azkeneko urtetan, azkeneko 10 urtetan Euskal Herri mailan telesailak sortzeko industria hori bastante galdu da, ez? Eta hori ala da, eta azkenen egia da telesailak egitea denbora asko eramaten du, finantziazio asko eramaten du, eta, ontzan garai bat produktora ekoiztetxeak zeudela eta eskaintza zegon eta ikusi egiten zen. Gero, nik uste lehen esaten unakin batea, kontsumoa
aldatu eginda urte horietan, eta fikzioa ez da telebistan konsumitzen, lehen konsumitzen da bezala, ez? Orduan, ETV baten jartzen baduzu dela 5 urte, gaueko 10etan jendeak ez da engantzatzen, ze publiko hori ez dago hor. Ohitura falta, ez? Bai, nik uste garai horretan plataformak egongo balira, izan Nik duguna uste, ondarraua, Arrera kaltsasu. desberdina izango Bai, litzakeela, ezta? ze zure denbora daukazu ikusteko, eta ez da, 10etan ez iritsiko, ja ez ikusten, eta bueno, ez duzu jarraitzen, ez da Niko inerresa. itxasokin ikuste, edo True Detektibea ez da euskeraz egin, baina euskeraz bikoiztua daukagu, eta kontsumoa, ostra, brutala da. Eta ez, orduan, jendeak gogoa badauka. Telesaila ona balin bada, jendeak gogoa badauka. Kare, orain, rueda hori berriz martxan jartzen hasi barra daukau, ez? Eta, bueno, hortan gaude. Ohiturak berriz sortu, ez? Claro. Osea, ohitura galdu da, Bai. egin baten galdu da euskarazko fikzioa ikustean ohitura galdu inda, guazenetik eta irabazi artetik datozenak balduko diote, lan bat inezkero, hor, baina egia da, plataforman beharra, zegoela. ETV gaur egun ja ohitura hori galdu da, ez? Ostiraletan, gaueko 10etan... Claro, eske ja kontsumo ohiturako oso ezberdina, ja. Eta koreanoz ikusten badugu nola ez dugu euskeraz ikusiko. Ez da hizkuntzaren arazoa, ez? Azken da eduki potenteak egitea eta hori titulo berri politiak eta potentek itea. Bai, gustatu zait asko, Alex, erabiliezun metaforari gurpila berriro martxan jarri berdegula, alde batetik, ekoizpen hoiek sortuz, ekoizpen hoiek ekarrita, sortuz, bikoiztuz baita ere, azpititulo ekarrituzu ere bai telesailak kanpo produkzio horiek, eta rueda hori martxan, bai. Euskarakin hasi baino nau, guk plataforman kriston telesailak ditugu, bikoiztuta edo azpidatzita, gehienak nordikok, frantsesak, alemanak, ez die oso ezagunak, ez die Netflix edo HBO egon dien telesailak, bekizta via Play, Europa iparraldean player haundienetako bada. Telesailek pasada badie. Nik, lehenguan de Architect ikusi Norvegiako bat, 4 kapitulokin, kriston kalidadea daukate eta euskeraz daude. Baina ez dago ohitura oraindik. Ez daukago ohitura eta ez gea denbora txartzen edo aukera ematen, ez? Orduan... Bai, agian beste plataforma batzutara jotzen dugu. Bai, normala da, saturauta gaude, plataforma pila bat daude. Orduan, primeran ez da zu eserita lehenengo gauza jartzen duzun plataforma. Falta da mandoko botoia. Bai. Bera jartzen du. Ez, edo horrelako telesai potenteak egin eta jendea ohitzea eta esatea abitu. Telesai hau dauket eta orduan, hemen geratuko naiz. Bai, gehiago ikusten. Amu bat behar dezu, ez? Ohiturak sortzen juteko, ez? Eta izatea ohitura eta primera. Abertze dago. Abertzer dago. Eta elikatu eta... Bai. Bueno, ia da denbora eman bertzaiola plataformari hasi berria dalako, eta zu komentatzen zenun bezala, rueda hori martxan jartzeko, telesailak sortu, plataforman jarri, ze gehiago behar dugu jendea erakartzeko. Baia publizitario handi batzuk kalen, patriakin egintzak bezala, leheno komentatu duzu, polemika handia ekarri zutela beste baia handi horiek. Bai. Zer egin behar da jendea erakartzeko eta plataforma ezagutzeko. Ze guaindik jendeak esate jozu, ETV-ko plataforma zen, nahi eran. Ja, hori bai. Eta normala da, Netflix etorri zanetik gero ohitura bihurtu arte, denbora pasatzen da, eta inbertsio pila bat egiten naia, bai edukiekin, bai telebistako kanaletan, bai gure saretan, denbora behar da, eta azkenen jendeari sartu plataforma hau dela. Nik orain ikusten detena da, jendea sartzen da, eduki hau badakielako primeramen dagoela. Orduan, 20.000 especies de abejas. Bale, edukia ezagutzen dut, gero plataformara jotzen. Claro, esaten du, ostra, hau primeraren dago, bertan noa ikustea. Ez detena ikusten da hortik beste aukera bat ematen dion, edo hor begiratzen jarraitzen duen, edo oraindik kontsuma oso impulsiboa da, hau hartu eta banoa. Bueno, norbaitek seguru bai, ez? Bai. Askok igual ingo dute hori ikusita banoa, baina beste, a ber, ja saltzeatzen azten, eta hori, de Architect esan duzunaren, hori brutala da, eta izugarrizko kritikak izan ditu, eta bai, derrepente ikusten duzu, eta igual, venga, bueno, hori, ohitura sort. Bihurtzen, guk azkenen ia 1.000 registratu dauzkagu ja urrengo asteetan. Lehengoan kalkulok egiten. Netflixek penetrazioa Espainia mailan 18-19 inguruan dago. Guk 1.000 euskal hiztunekin 13-14 da. Aukera ematen hasi da jendea, hortik ohitura bihurtzea. Bueno, pixkanaka. Bueno, baina behintzat guain, martxan jarri da plataforma orain dela gutxi, urte bete ere ez da pasan, 7 hilabete.
esan Bai, dezazka. justo. 7 hilabete pasadia. Ze valorazio egiten dezue zuek, bueno, zu buru bezala zuek bertako aktore bezala, plataformarena, momentu justo dauzkagu honetan. bi edukitopetan. Claro. Gure detektibea eta irabazi arte. Osea, bi hoiek, Guretzat marabila. claro, horrelako edukiak eukitzen baditugu, erregistratuen jendea sartuko da eduki gehiago kontsumitzea. Ez? Bueno, eta baita, ni pixka beti bronka botatzen baita gizarteari, ez? Esatea, jende asko eskatzen du euskerako plataforma eta aukera eman, baino saiatu ere ikusten, ez? Azkenen hau rueda bada baita, gero ez da jende gehiago ikusi, gero ez da gauza gehiago inditzazkegu. Ni egia da, turekin harritu naizela. Gainera hori gu gaztelera gendun eta horre... Bikoiztuta dago. Bikoiztuta dago, eta hor guk gaztelera gendun da Televisión Españolan estrenatuko da noizbait. Noizbait, ez dakigulako noiz. Eta primera estrenatu zen euskeraz bikoiztuta, eta ni harritu naiz pila bat, zema jendek ikusi duen, eta esan dian zerbait, tura ikusi dut, no seke, eta harritu naiz pila bat, ordan badabil sortzen zerbait, ez? Martxan jarri dozu errubera hori. Eta lehen esan zuna, Turek kanpaina potente batekin atera genuen. Osa, Ture, karo, irabazi arte Ture... Ikusi ez dunak ebai ezagunengo zaio. Karo, azkenen Bai, produkzio topak dira, ez da hoiei baita ere, promozioa martzaile hori eta ezagutzen ematea. Eta, markatu. Markatu ez. Eta gero, esan beharra da, bai, nik askotan aipatzen duten gauza da, gaur egun Euskal Herria, telesaien munduan, audiovisualan munduan, Euskal Herria, Euskal aktoreak, ez noi esaten modan gaudela, baina badago zerbait, oso piztuta dago Euskal Herrian, ez? Bilbon gaur egun... Bai, eta kanpotik betortzen dira ona, ez? Begiratzera, zer dagoen, eta guri, bai Euskal Herriko ingurua, parajeak erabiltzera. Hori da, orduan, oso ondo dago, kanpotik etortzea, baina guazen guk gure altxorra erakustera. Hori da. Orduan, badago olako mugimendu bat nik igartzen dut modan gaudela pixkat. Euskal audiovisuala. Orduan, oso importantea, garai oso ona uste dut horra apustu eitzeko eta sortzeko, eta oso sortzaile ona dauzkogu, eta bali badago... Bai, nik pixkat esplikatzen, ez, azkenen orain, bakizu, 6 eta ez dakite, legeak baita dio, edozein plataforma publikoak aurrekontuaren 6, bla, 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 fikziora bideratu behar dela, ez? Orain arte, eraman da asko pelikuletara. Eta orain, salto bat eman da, ja, primeran sartu zanen planetan, ja, 2023ko deialdian sartu da, telesaiak egiteko aukera. Eta lehen urtean bastante proiektu presentatu zen, eta hortik goazen eta irabazi artek baita sartzen dio hor barrutik, eta berritzen ari dira, ze, Kriston Pero. Lege aldetik edo legislazio berri aldetik atera da aukera. Karo, legeak laguntzen du, beharrezkoa da inbertsioa egitea gainera, ez da bakarrik guk nahi dugulako, behar dugulako, bi gauzak. Orduan, hori niretzako... Behartuta gaudeo zaudete, bai, horretako proiektua babestera edo bultzatzera. Beti 6 da, baina lehen ezinera zijoan gehiena, hor jartzen duna ETB-ren laguntzarekin, Televisión Españolaren laguntzarekin, horregatik sektorea potentziatzen da, baina telesaiena hemen etzegon sektorea pixkat baju zegon, da etzegon gehiegi telesaien inguruan, orain reaktibatzen ari da. Bai, streaming plataformak bai eman digu aukera, historia luzeagoak, pertsonajeak gehiago garatzekoak, eta nik uste horrea ideala mugitzen. Eta 2023tik 4 proiektu daude, udazken aldean grabatzen hasiko direnak, esperodunak urren urtean ikusteko. Eta horreratu dezakezu. Bueno, lehen ondarra bak esan duzute, zeruagoak hor iraian hasiko da grabatzen bigarren parte bat, bueno, hor daude batzuk, naiz pixkanaka esate, eta orain dago irikita 2024ko deialdia. Orain ari jasotzen, maiatzaren 17 arte, proposamen berriak, hor gauza asko behiratzen diak, idoiak, historiak, eta, baina, denbora eramaten dute,
ideia... Ideia aztertzea. Ez, aztertzea ez, ideia azten zea, negoziatzen zenbat diru, zeinekin, eta igual grabatzen da urrengo urteko udan, urrengo urteko udazkenean. Eta estrenatu, Claro, lehen Patriataz hitz egin genuen, Patriak ideia zenetik grabatu zen arte eta estrenatu zen arte. Pero zu HBO zinean momentu horretan. Horregatik, Ze urtetan izan zen? 2016an izan zen pixkat hitz egiten hasi ginenen, eta noiz estrenatu zen, 20an? Hogeian. Wow. Osea, 3 urte, claro, produktu potente bat zen, baino... Bueno, eta kasu horretan, sortzaileak, Aitor Gabilondo, 3 urte atzera, ja hasitza zeuan, lehengo ideiekin, ziru horrekin, 5 urteko proiektu bat. Bai. Baina bai, claro, ideia, azten danetik, mai gainera, gero ja lehengo harremanak nora, nun, zeinekin, rodatu, Ta saldu, bi urte, proiektu txikiak, bi Horregat, urte. irabazitagoa zen guai daude, ze funtzionatzen jarraitzen dute, eta orduan normalena da berritzen jarraitzea, ze jendea fenomeno batzuk die, osea, fenomeno batzuk zeate. Bueno, Eta orduan, eta nahi asko Que gustatu dure. zait, ez? Goen kale izan zana, gero goazen mank, eta baita Ah, komedia bai. asko gontzan Bai. engantzatuta, Jo, bai. jende batera mantzuna, eta orain ja, zuek hori ari ez dago zarete. orain. Nik uste, Bai, komentatu erreguartu izan dut. ideia zuen, Bai. Bai, guztiz, guazen eta irabazi arte biak gaude, biak dira, Claro, eta Bai, falta dela pixkat gazteaintzat, osea, pixka bat tarte hori, ba. hasi berriak bat. Zuk ez du Nik ez. Bueno, nik ikusiet primeran esan behar dut sartu nintzalatzeka. Nik oin kale hasi berriak Martin eta idana ez dut ikusi niz iritsi. Baina esan nun, primeran behiratuko eta bernola zian, eta horre honez kotillatzen. hori oso interesgarria da, hori daukezu guazen gaztetxo gero irabaziarri sartzen da, eta oin, Claro, hor bai dago lautxunea, lehen zer esan duguna. ikusten dut, ez? Eta kusaiatzen garen, esaten dugunen zer nolako edukak nahi ditugun, beti esaten dugu hori, pentsatu 16-20 urteko Bai. pertsona batek, eta Zer baita ikusten esango du. dizut, eta hau gure arte nola gaudela, ez baino. Azkenen telebistarako egin dian produktuak oso garbiak die, ez, beti. Claro, baina hau plataforma bada, eta 16-18 urte, gauza pikante, pixka provokatibo gok egitea, ez? Ba, Pixka elite bat. Bai, elite batzuk, Claro. estil hori, ez dakit Hori ez dago, daudela hori ohituta. Badaudela filtro gehiago. Bai, eta super sutila. Bai, Zuriago, super. ez nahi esan, baina Bai. txuria da, bai, hala da, bai. Ja, Bai, bai. bai. ja. Ez da Gainetik berdina, zue kontatzen, seri eta claro. atera, edo zuk erabaki zer ikusi, ez? Beraz, ze motatako edukiak topatuko ditu gaur egun primeranen, eta etorkizunea begira, ze motatako edukiak. Horatzen naiz, hau, galera egin dizula mikro atzean, eta esan zenian gauza bat, esan zenian, baina hori igual ez dut esango. Nik baina esango dut. Ez da, bale, sare esaten ez gogoratzen. Netflix eta filminen arteko nasketa bat. Hola, gu ulertzeko. Karo, osea, adiez, niretzako, Netflix da oso komertziala eta oso Bai, zurigoa da, ez? HBO eta filmin provokatibo godia, historiak beste desberdina dira, ez? Nei nasketari gustatu litzaiake, zergatik Netflix baita ze behar dugu jendea sartzea eta pixkat komertziala irikia izan barrauke. Bai, eta euskera zerbait kontsumitzeko eskubidea eta aukera izan behar dugu gauza komertzialak eta gauza bereziagoak edo Karo. kulturetagoak edo ez dakit nola esan, baina batzutan mugatzea, euskalduna mugatzea nahi dugu izan, euskerazko edukiak izan behar du oso, ez dakit, zuzenak, Sutilak, sakonak, eta bueno, txoakeiak esateko edo parreiteko edo harinkeritaz hitzaiteko aukera ere izan behar dugu, euskeraz, ez da? Bai, Ni uste behintzat baietz. hori defenditzen dut. Eta artista gara hori itxen ere, Baita. Zuk esan aipatu dituzunak. Jo, guazen manketa dezian. Bai. Hombre, komedia euskaraz, osea, 2000 garren hamarkada, 2000 eta Bai. garren hasieran. Baina stand-upak modan jartzen nahi dare, bai, euskeraz. Bai. Bueno, eta aparte, fikzioan aparte, plataforma ere programa, entretenimentuzko programak ere egiten nahi da, alde hori igual horrek hartzeko, eta fikzioa pixka potente baizatzen. Ja. Alex komentatzea, goen momentu honetan ze eduki dazkazue primeranen, zeintzu dia hola azpimarragarrienak, edo pixkat Osea, saldu idazu plataforma. bi alderdi egin lantzen, pixkat, epeluzera fikzioa eta historiak. Komentatu dituzun itxaso, Hori da. Deitu. Telefono. Eta beste aldetik eduki askoz freskogoak, ez? Orain adiez maiatzean, Iban García eta bere amakin grabatuko dugu. Bueno. programa bat, oso katxondoa, elkarrezketakin, hemendik gutxira ikusten hasiko zarete, bueno, aiga gauza... Txatu egin dezue.
Ez, bueno, gero beste musikal bat egiten, udazkenerako. Ez fitxatu egin dezuna esan dizut, ze gazteako idea guain lanen, ez dakit horregongo da. Bai, bueno, ez. Ez que bizikidetza nola da, primeran eta ETV eta... Ze hor, Danak berdin. edukiak... Baina barrutik peleatzen. Ez que hor, Lotxagabek. Baina, bueno, azkenen danak, eske, gutxi gara, eske danak dago danen, ez? Baina bai, eta mai gainean dauzkagu beste 10-12 proiektu fresko hau azkarratera ditzakenak programak, ez telesaiak, eta horiek nik uste udazkenean hasiko dela primeranen lehenengo etapa ja pixkat originalagoa gure gauzekin. Loratzen, ez? Bai. Oza, gutxi gora bera, hasi eta urte betera, horrik ikusiko dugu plataforma egonkortuta egongo da dagoeneko, udazkeneako, edo guaindik... Karo, baina diez, Patria, Johnson telesaia, Patria estatura 2016ko abenduan etorri zan. Lehenengo originala etzan, 4 urte beranduago arte atera. Karo, bakarrik mundu mailako plataforma bat, orduan dauzkaz originala, baina beste herrialtakoak. Guk ez dauke goi. Guk inbarrauke udana, eta gure hizkuntzan, eta orduan... Hori galdetu berri, zu bezalako komunitate txiki bateko lako plataforma bat izatea, zer suposatzen duz, Europa mailan komentatu zenean ez dagoela beste herrialderik hizkuntza gutxitu baten plataforma propio bat dunik. Bueno, bai, gu izan gea lehenengoa, baina nordikok 8 viaje ematezkigute. Finlandesak kriston edukik iteituzte, egia da beste sektore, haundigo die, gu baino bastante haundigo die. Baliabide gehiago dituzte, ekonomikoak. Bai. Baina katalanak ere, gu baino asko haundigo die, eta baina ere beti inbertitu dute, eta beti euki dute fikzioa, eta orduan errueda hori ez dainez gelditu. Guk hori inbarrauko guain. Hau eraiki eta azeleradorea jarri, eta hauek lana egiteko telesari. Zuentzako, zer suposatu du plataforma honen, nola ikusi duzu plataforma honen jaiotza? Aukera bat bezala, edo pixkat mesfidati, nolako harrera izan du zuentzako? Bueno, danetik, alantza pila bat sortze jatzu, baina bai argita garbi aukera bat, nik lan, suertez, lan hain desiente indot eta Madrilen asko, oso polita dela, baina nik adibidez aukera eukin gana altzazu itxeko, itxian lan haitxia, euskeraz lan haitxia, euskeraz antzestea, nik beti izan dutena, aukera hori ikutzea da privilegio hutsa, orduan aukera moduan ikusi zan argita garbi, primeraren aukera, gero zalantzak sortzen dira, badago, aukera telesail berriak itxeko, fikzioa euskeraz itxeko ingo da apustua, o primeran izango da bakarrik oinarte inda dauden telesai eta produktuak bolkatzeko eskaparate bat. Bueno, zalantza horrek sortzen dira, ez beti, baina egia da, lesi entzunda eta ikusita zer etorri aldan, zer badatorren ja, aukera oso polita, ez? Bai, motibatzen duen zerbait nik uste, ez? Askotan egotera kastinak egiten edo, lehen esan deguna, nik azkeneko kastinak inditu danak izan dira erderaz, baina denak hemen grabatuko dira. Esatezu, hemen grabatuko dira, hori da beste kontua, dirua, eta baimenak eta ematen dituztela, baina... Baina ez euskeraz bakarrik egin dezula. Bai, nik ez eta gauza handirik egin ez. Ez kendu. Bale, bueno. Bai, euskeraz ohitu naiz. Orduan, netzako da lujo bat, oso errexe egiten dut, eta seguro sentitzen naiz, baina bai, hori, esatizute, hemen grabatuko eta euskeraz, eta ez, erderaz, edo euskal tituloaz, hemen grabatuko eta erderaz, orduan, bai dago gogoa egiteko euskeraz hemen gehiago. Bai, oso polita da. Eta unkigarria da, aldi berian ni unkitzen naiz euskerazko proiektu bat tokatzagaten bakoitza. Unkigarria eta beharrezkoa ere, bai? Askotan euskeraz bizitzeko asko hezkuntzari begiratzen diogu, kalean ze erabilera duen euskerak, eta asko kuestionatzen dugu gure herria edo gure euskal identitate hori asko jartzen dugula askotan ezbaian, eta beharrezkoa da euskeraz bizi ahal izateko eta euskal komunitate osasuntsu bat edukitzeko, euskeraz ikasteaz gain, euskeraz jakiteaz gain, hitz egiteaz gain, euskeraz entretenimendua kontsumitzeko aukera izatea, ezta? Bai, azkenen hizkuntz txiki batekin, egira,
azkenek urtetako krisiarekin, eta bueno, ez da erresa izan, gu izan gea lehenengo plataforma olata duguna, gero katalanak hilabete pare bat berandu atera dute, orain zen estremeñoak ere ate behar dutela, bueno, claro, jende guztie da, hau, nik lenguan belgakin eta... Jaso Extremadurako deien bat aizu. Bai, justo biarra daukate bilera bat, haiekin pixka, bai, ala izaten da, referenteak bilatzen nahi. Eta, bueno, belgak aurretik atera dute flamenkoan, eta, bueno, asko hitz egiten dugu, nik asko galtzei zer funtzionatzen duen, zer gezu funtzionatzen, nola gazteak dauden edo ez dauden, bueno, horregatik finlandesak asko aipatzen ditut baita, finlandesak 2007 atea zuen, haien nahieran, hilean, bueno, digozte, ordundik, eta liderrak diean, osea, totalean Netflixen aurretik daude. Baina, gazte jendean, osea, totalean, bai, Netflixen aurretik daude. Hori izango litzateke eszenario ideala primeran entzat. Bai, baina, ez dezka guai, bihar botatze jate, horretik. Baina, erronka bezala, guretzako, osea, erronka handi bada, hurrengo urtetan, hau hori, estabilizatu, kontsumoa geroz eta handi egin, produktuak atera, eta ideiak eduki, eta baita, hori, sektorea sortu, eske erronka pila badaude, ez da, osea, nik, merkatua, sektorea, dana ikustezunen estra. Erronka oso... Claro, erronka oso potentea da, orduan, baina guai dago oportunidad edukitzea, hoi moitzen hasteko. Eta nik uste gaina ez daula atzera bueltarik, ze... Rueda martxan dago. Claro, osea, kontsumo berriak bermatzeko, hau da, euskeraz bermatzeko, hau da bide bakarra. Horregatik, igual primeran, igual mendik 5 urtera ez da primeran izenago, edo ez dakitzen plataforma izango da, baina euskal edukiak egiteko beharra eta aukera egon barra dute, eta plataformak egongo dira. Bai, jarraipena edukiko dula modu batera, edo bestera. Bueno, 7 hilabete zoazte lanean, igual denbora gutxi da valorazio bat eskatzeko, baina, bueno, ze bilakaera izan du 7 hilabete hauetan, nola ikusi ezu, ale... Nik pertsonalki uste nuna baino beto. Osea, ez dizu, nik esperientzia nauken HBO-n atera genunen. Jendea itxoaroten ari zan, baino Juego de Tronos etorri arte etzan hainbeste higo. Osea, HBO-ak funtzionatu zuen mundu mailan, Juego de Tronos zan fenomenoarekin, ez? Eta azkenen guk ez gauden nivel horietan, baina azkenen zenbakiak, baina portzentaiak, horrela ez du nik asutan portzentaiak behiratzen ditut, ez... Bueno, lehen osuak eskatu dugu Euskal Juego de Tronos bat. Karo, bea da, irabazi arte, bea da, keia. Bea da, Euskal Juego de Tronos bea da kalesi berria. Claro. Igual ez da konstiente horretik, baina fenomeno... Ojo, ojo. Bea dauke ja, baina, bai, bueno, hori esan dizuetena, ez? Azkenen hasieran ikusten zen jendeak kriston gogoa zaukela olako plataforma tortzeko orduan erregistroa eta kontsumoa lehenengo astetan tope egon zen. Gero, eta horreuki genitun batez ere itxatxita musikala auki genuen. Saria jaso dula, Europa mailako sari bat jaso dula itxatxita. Bai, oso... Pelikula moduan dago baina, ez da? Hori ere bai gaztean hasi zan. Hori gaztean hasi zan saretan, elkarlan bat izan zan, bai, Miren Arrieta eta duplakoan ez zen agora. Nik dena tragatu nuen, Dena tragatu nuen. Bai, ez da? Oso polita, nahi oso polita iritu zaidan. Hori bada eduki provokatzailea lehen osatezen igual telebistan ikusiko ez genukena. Adi igual sorpresa daude etorkizunean. Primizia. Primizia, hombre. Gero, El Vasco ere, pelikula, oso ondo... Bueno, lehenengo asteak, claro, gordetak onduzken pixkat, astero... Karamelitos. Claro, baina gero ez dauzkazu produktu gehiegi, eta orduan azaroan goazen, preestrenatu genuen primeranen. Pero eske hori esan behar dizun, helburu bezala zenekaen, daukazue, astero 2 edo 3 eduki berri eta hori beti... kaleratzea, horrekin kumplitu ezue? Religiosamente. Oso... Religiosamente. Zaite. Astero atera dugu, ez bali madatzerriko telesail berri bat, gure dokumental bat, edo eduki, kanpotik erostako bikoiztutako eduki bat, astero. Bai, eta daukagu planifikazioa urte guztia hola egiteko ze. Ez da askotan guk egindako produktuak, baina bai erosi, bikoiztu, edo azpidatzi, eta jendeari
eduki berriak astero ekartzen Baina, helburua bai litzake, ez? Poliki-poliki norberanak, ez? Claro. Norberan produktuak sartzen jutea hor, ez? Bai. Vale. Noski. Claro, hori da, ez? Aipatu dozuna. Eta gehiago, askoz gehiago kontsumitzen dirana, bai. Ja. Claro, Bai. bai. Baina gero ordu... Momentu honetan zer proportziotan egongo litzake o portzentaitan gure, osea, dauden katalogotik edo dauden eduki guztietatik? Eske oso zaila da, ze kontatzen dizutena, de repente gure gauzak enduzken, el basko, pelikula bai hemengoa, goazen etorri eta bum, sekulako arrakasta, ze umek ikuste dute goazen dauntokin, orduan, primeran atope. Gero abendua eta urtarria, pixka travesia al desierto, ze ez genduzken gauza potenteak hemengoak, ez? Bueno, altxa komedia monologo programatuk egon, pixkat, eta bueno, baino ez dizu trakzioa ekartzen. Eta horretorri da Jon urtarriago itamekan turerekin, eta nastu genuen irabazi arterekin, eta 20.000 espezies de abejasekin, eta konbo hori izan zen boom, da de repente, otsailean, 80.000 pertsona zeuden registratuta, eta 80.000 pertsonak ikustituten zeo zer primeranen. Orduan, osea, ia euneak Bai, zeo datu zer... oso naria. Karo, baina hori eustea zaila da. Orduan, horregatik rueda hori, eta nik esaten dut, urrengo hilabetek ez dira erresak, ez dauzkagu produktu asko gureak, bai estreno berriak. Baina, orain nahi egiten, udazkenetik aurrera, plataformak bere pisu hartzeko. Eta gaina ez dugu aipatu, baina plataforma berri bat aurkeztu berdezute, ostiral honetan, Makusi izenarekin, umei zuzendutako euskarazko edukiak, ez da? Hor, zenolako harremana izango dezue primeran eta Makusin artean, edo... Anai arreba, primeran ga nahi zarra eta Makusi ba nahi txikia, edo arreba txikia. Kitz. Bai. Bai, Makusi da klub bat eta plataforma berri bat, da euskeraz umei mundu digital berri bat. Eta nik uste azkenen zer da, ikuste dituzunen gurasok mobila manda, entorno seguru baten egoteko, osea, Makusi umentzako da 100%, marrazki dizudunak, teseak dana umeena, eta orduan, lasai egoteko gurasoak, bai telebistan, bai tabletean, bai mobilean, edo zein tokitan onda, umek Makusin lasai biltzeko. Belaunaldi berrien ingurunea guztiz digitala da, eta ingurune hori bermatzeko izango litzake. Ingurune digital euskalduna bermatzeko modu izango litzake bai Makusi eta bai primeran. Bai, karo, Makusi umen aldetik eta primeran heldugo aldetik, ez? Eta horrela sortzen dozu ohiturak Txikitatik, da. Makusi, gero guazen, irabazi arte, gero ture, itxaso, hor... Bai, itxasona bai. Ez badagoela, ez? Irabazi arte eta gero, puf, itxaso sartuko Bai. nuke. Bai, itxasortak hor, bai, ez? Bai. Bai, itxasok hori Bai, ez? nahizun ekarri, bai. Eta gero ture. Jo, ez dakit nola gabiltza, denbora aldetik, Nik ez. 5 minutu ditugu? 15 minutu ditugu? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, azkenengo minutuak erabeliko ditugu galderaketeko, baina, bueno, trailer bat genekan, ture detektibearena jarringo dugu. Azuta. Jarringo dugu, asmatzen baldin badet jartzen. Ikusten da nien aizela belaunaldi digitalikoa. A ber. Bueno, ture detektibean, aurkezten txiki bat ingo dugu lehenengo, hemen protagonista. Hombre, hori izan izun, Jone. Protagonista bat izan da. Bueno, protagonista. Bueno, Ture detektiba. trailerra ikusiko dugu. Bai, vale, ez dakit. Zure ez dakit. Bueno, Ture detektiba da telesail bat, Jon Arretxen nobeletan oinarritutako telesail bat da. 6-8 kapitulo. Ez dakit oin momentu. 9 liburu daude. Ez baina kapituloak, 6 kapitulo. 6 kapitulo osatuta, eta hori, kontatzen da pixkat, protagonista Malcolm Treviño, Ture, dala pertsona Bilbon, San Francisco auzoan bizidan. Bilbo kokatzen da, Bilbo ikusiko dugu. Hori, Bilbo ikusiko dugu, San Francisco auzoan kokatzen da zehazki, eta, bueno, protagonista da Ture, dala Gineako etorkin bat, pixkat bizitza aurrera eramateko eta, itzen dago. Pixkat aldrebesa dena. Bai, aldrebesa da, baina askarra aldi berian, eta, bueno, bizitza topatzen dago aldabe moduan, eta detektibe lanetan hasten da, eta, bueno,
hor bere abenturak eta kontatzen ditut, azkenean ertzaina beti atzetik dauka, baina azkenean ertzainarekin ere, ikusten dago ertzainak turek badaukala, askarra dala eta lagungarria dala, eta azkenean elkarlanean ere bukatzen du ertzainarekin, eta oso historia polita, divertigarria, oso erritmo bizikoa, eta engantzatzeko osagarri guztia dauzkan telefonoa. Baina doan, ikusi ezakezen primeranen. Eta euskeraz. Eta euskeraz. Eta trailera ikusko dugu, asmatzen baldin bade. Nahi beste hartzeko kutsa hutsik dago. Jakina, bentsa naiz nez lapurra ere bai, ez? Bai, hau neu naiz. Eta ala iruditu ezarren, niriko detektiberik onena naiz. Paperak izan arte, oarkadean pasatu behar duzu. Jarrita ez deño, sortxitxo baltzara. Atletikekoa izan, beti esan agur, eskerrik asko, gaixo. Bulegoa putetxe batean? Ez, bulegoa margotzen ari da. Sartu dira beste etxeren batean? Bai, etxadiko beste bostetan zer bat. Ez dituzu auzokoango gaituko. Lapurreta batzuk egon dira eraikinean, zerbait faltaz dizu. Baina ze saltxata sartu zen. Bizkor, bai. Joti naiz, nire itzultzen espadidazu, hile egingo zaitu. Ies egin behipotik eta ez inoiz itzuli. Plan bat dut, baina zure laguntza behar dut. Kilo bat kokatuen beltza eta lergailuak dauzkan baigua zer atxerako da bakezki. Bueno, barke. Espaldi ikusi gabe. Zure pasada da, ze gaina nazte ditu oso ondo komedia, thrillerra, poliziakoa, akzioa. lehenoko benatzen genuen akzioa. Eta egia esan da oso ondo dago, eta euskera pikoiztuta kosta bite zaigu. Hori egia esan mara, kosta bite zaigu. Jende askok esan dit, ostra, hasieran narrara, baina gero engantxa bina ez. Ze historia inona da, ez jatzela konturatzen, ez? Bai, eta egia ere bai askotan bikoiztuta ikusten ditugun pelikulak edo telesailak jatorrian ikusi ditugula bikoiztuta gazteleraz, eta orduan euskerara bikoiztuta arrotza ite zaigu, baina ja, lehenengo momentutik Euskeraz Doraemon gazteleraz zeinek ikusi du. Ja. Claro, dragoi bolata da ez. Edo, oi, euskeraz Eta ikusi guk behar da. txikitan dibujo asko mexikanoz ikusten genitu ez dago goratzen. Bai, Disneyeko marrazki bizi. Pila bat zeuden bai. mexikanoz zeuden Latinoak. eta ez ginen konturatzen. Bai, ez goratzen. Bai, la Bai, sirenita. eta bai, pila bat zeuden. Bai, da. Karramarroa hor. Egia da, betu, ez etorri zait, ahotza. Bai, da, ohitura, ez? Ohitzen mazara hasieratik. Egia, nik kusinariaren lehenko aldiz, nire... Claro, zure hau. Gure pertsonaiak beste ahotz batekin ikustea oso hasiera baten, baina hortaz ere ohitu azkenean, eta bai, eta ez dakidan, hori, erritmo bizia, komedia, hori, ez, osagarri asko ditu dalako, baina aztu, eta azkenean oso gustora ikusten da, eta ez zara hartu ere itxen, bikoiztuta dagoen, ez dagoen, bai. Oso posi gaude, egia zen da, bai, harrerakin eta emaitzakin ni harritu nintzen. Ni, pertsonai txiki xamarra daukat, kapitulak aurrera joaten dian nenean, joten dela protagonismoa hartzen, baina orduan errodajea izan zen oso tarteka joten nintzen, ez? Batez behar ziren. Eta orduan ez nekien oso ondo zertan, ze itxen zeuden, hola argita garbi. Orduan, hasi nintzanean juten eta gero ikusi nanean emaitza, oston posa hartu neban, eta harritu nintzen pila bat, bai. Turek Televisión Espainolak ere aurkeztuko du momentu bat. Noiz bait. Laizter, teoriaz. Ez, esanet, oraindik guk ezagutzen dugula, nik espero dut urrengo jabetan Televisión Espainolak estrenatzen duen, pentsatzen arrakasta dukiko dula, bai, oi hartzuna hundi dukiko dula, ez? Eta esatea primeran estrenatu zala, guk estrenatu dugu. Hombre, guk estrenatu dugu, hemen Euskal Herrian, ez? Beraz, esan daiteke, herri txikia izanik badakagula industria potente bat, aktore potenteekin, gidoilari potenteekin. Gidoi asko iristen zaizkizue, proposamen asko, leheno komentatu duzu. Ba, iristen die, batzuk
Hori, proposamenetan dauzkagu, hori, bete barrituzte gauza batzuk, ez? Euskeraz puntuak, eta euskeraz balin bada gehiago, emakume zuzendaria balin badira gehiago. Danak ekorrute eusko freima ditzen duguna. Basque frame edo eusko frame. Horrek esan, zer da, ez dakit, norbaitek inventatu ditzori, baina egia da, nahiko erresa dela, ez? Euskeraz balin bada, euskeraz da, ja badauka eusko frame, baina izan barauka, edo historia bat hemen gertatu duna, edo hemengo pertsona bat kanpoan dagona, edo zozer euskararekin, euskaldunekin zer ikusia duten historiak, ez? Azkenen hori bilatzen ditugu, eta geroz eta gauza gehiago tik hori euki, erresago, ez? Komite bat daukagu, eta komite hortan, ez dira ideiak aiatzen dira, ez? Osa, sinopsi moduko bat. Osa, garatu gabe. Bai. Eta askotan, karo, esate dute, zebaz ez dute egiten telesel bat honi buruz. Eta azkeneko astetan batzuekin juntatuta ez, esatezu, karo, zuk ezin dozu esan kreatibo bati. Ilazu historia bat, sua eta joni buruz. Ez, historiak normalen haien buruan ateratzen dira. Eta gero gauzatu egite dituzu edo hobetu indletzakezu, baina esatea nahi dut 18 urteko euskal elite batekin eta inorrek ez daukela burun. Irabazi arte ez dakit, nik ez dakit ez dagoen hemen, baina Santzuten, estrenatu baino 5 urte aurretik jazeukala buruan, zuzendariak eta gero ja... Zuzendariak burun? Bai, nik hasten nien baina guazenerako, eta santziat, urte bat lehenago. Eta santziaten futboleian ibiltzen zeaten, ikeba. Eta zuten, bale, eta urte bat berandugo kastina dezan, osa imaginatu. Orduan, ideiak beti buru batetik ateatzen dira, ez? Eta zuk forzatzen dezunen, eta esperientzia duket saiatu geha pare batetan, gero gideak bueltak eta ezakizu nondik hartu, ze azkenen artifiziala geratzen da, ez? Norbaiten ideia polita danen esatez, ostra, bale, hau, eta gero ja hobekuntzak eta ni ez naiz espertoa gidoietan, nik ez daukat gidoi buruz, baino dan jendeak esatu, bale, hemen pixkat igual hobetu, pertsonaje honi pixu gehiago eman, edo gaztetxon bat sartu jende gaztea pixka konektatzeko, edo gauzaiek erresago dira, baina ja historia baten sortzen dituzu. Ja. Zuek ustezue lortuko degula edo badagola jada modu bat zinema edo fikzioa euskera ziteko edo badagola eusko labeldun zinema bat edo bestei kopiatzen diegu edo gure ahotsa topatzen nahi geha, ze pelikula amerikano bat, badakigu, irudikatzen dugu nola ze klitxe betetzen ditu, no? Guk gure modua bilatuko dugu edo bilatzen ari gera edo jada badaukagu zinema euskalduna egitekoa. Ari gera ez, oraindik ez. Ez dut uste, zuri esaten baizute euskal zinema nolakoa da, edo... Ez ez dut irudikatzen. Ez dago oso, eta amerikar bat, bakizu, animadora daude, mitiko instituto, daudelako mila, ez? Nik uste daudela euskal produktuak, hola, pixka suelto. Galdera hori indiazunean, etorri apellidos baskos, eta hori ez... Baina ez da gurea, hori da gutaz dindutena, estereotipa alderakatenak. Irati errementari, Lorea, dana daukate... Bai, eta gaina... Mitologia eta hori bai. Ermita igual erderaz egin dana, baino... Claro, baina la ermita kasuan zuzendaria ez da euskalduna. Osa, Carlota bera hemen batu da, baina ez da... Baina historia hemen kokatzen da, ez? Bai, eta badaukabe bai, nola baiteko ari bat, ez? Bai. Aigia gure izaera hori sortzen. Txariak eta bintzen irabazten, aigia. Hori bai, sortzen bai. Badago, eta uste dut, eta nik uste zadoz nago, zurekin, gaina berdinak etorri zaizkit burura, eta beste hainbeste. Baina, gero bai, sentsazioa batzutan da, hori, esan duzuena, elite bat, euskeraz. Ez, elite badago, elite egin dago, guazen gurea sortzera. Elitek daukan publikoa erakartzera, hori bai, baina elite bat euskeraz, ez, igual, ziurazki, elite batek gure testu inguruan Euskal Herrian ez du zentzurik. Ez du zentzurik eta ez du funtzionatuko. Claro. Orduan, nik hor katazka asko dauzkat. Badago nola baiteko nortasuna eta igartzen da zineman. Baina hartu dezakezu instituto bat, hemengoa, edo ikastola bat, edo euskalo zer, eta hor historia bat hor kokatuta kontatu. Galdetzen nahi naiz, Gurea bada horrela, baina bai badaukala amerikar puntu hori, bai.
kapiteina dago, kapiteina dago beste kapiteinarekin, Claro, eta bada neskak, formula orduan. bat, ez? Bai, Funtzionatzen daen formula bai. bada, ez? Baina hori bai da kopiatzea, orduan. Zerbait Ja. Gurea, ausartzera, bai. ez? Bai, apostu egitea bere pixkat. egunean zinemagileak ausartu zian moduan, ez dakit, Paulo ausartu da moduan irati bat ditzen, Karo. Bai. edo, bueno, Moriartitarrak, edo, Asier Altuna bat, edo Telmo, ez? Aupatxe beste bat, ausartu zian moduan, guazen beha ausartzera telesaiekin. Bueno, bai, elite badago, elite fontena dago, ez dakitzen, baina elite batek Euskal Herrian nire ustez, igual ja zahartuta nago, Ez. Danakiko kontaktuan, aber zo zerratera. Claro. Nahi esaten diogu, ez du, hau irikita dagoela, telesaiak egiteko, ze horiek ideia asko kitzu dituzte, eta oso firma polita daukate, ez? Hori da, badauke, zigilua, ez? Euskal zinemaren zigilu hori badago hor. Baina, hori, elite baten Netflixen funtzionatu du, Madrilen funtzionatu du, baina hemen... Igual telesaietan falta da gehiago, zinema bai, baina telesaietan... Madrilera junte zara eta hemengo zera hori lagunekin hitz egiten dozu, elkartzen zara Madrileko batzukin, eta ezberdina gara. Bai, noski. Kultura, hizkuntza bizitzeko zera, orduan nik zalantza daukat elite batek hemen. Zenbat, gero igual harritzen naiz, eta ikusten dozu. Hori esaborizun, ez? Gero, hasi berriak ere zertara alzarir de klase bat hemengoa, momentu hortan, eta... Baina askotan kritikatu izan zaio EITB-ri igualde. Ideiak kopiatu egiten ditu, ez ditu berezkoak ateatzen, edo berezkoak ate izan ditu guazen bank bat, edo ez dakit, eta jendeak igual gehiago aldarrikatzen du hori, baina gero kontsumitzen du beste, kopia den hori, edo ez dakit. Eta gehien funtzionatu duena... Esan detenak zentzua dakar. Bai, totalmente, baina ez dakit zindan ara, ez dakit soluzio arazo, eta buruak bueltak bat izkite, esaten. Edo alde batetik egin daitezke kopiak edo beste produktuetatik, beste produktuak erreferentzi moduan hartuta, produktu berriak, eta euskal zigilu hori duen beste produktu bat, irati eta horiek. Eta niretzako baita hurrengo urteetan esperimentatu. Osea, eske bestela ez dugu jakin behar. Ausardia behar da, zuzendariak behar duten moduan, ausardia eta imaginaria esateko. Zuk, zeratik, egingo dozu beste pertsonai hau, ez? Ausardia, ez? Probatzeko eta experimentatzeko. Euskeraz denetarik indaitekela. Hori da. Eta ez jakintasuna da, baina igual, Goenkale bat, 21 urteko telesail bat, originala, ez? Hori, kopia bat ez duzte izango zanik. Osea, funtzionatzu dute, ez? Ideia originalak, ez? Igual kopia bat. Hombre, baina Coronation Street glasa hortik hartuta zegoen, ez? Más o menos, pila bat urteko kale bateko. Arralde horrendik handago, Bai. Jarraitzen du, ez dakit egunen baten apokalipsis zombi bat. Ja dekoratuak. Ja pixka zartuta daude, baina bai, ausartzen zen da eguneroko bat, ez? Zolako... Karo, eta galai horretan gainera, ez? Hori galiziarrak euki dute, lehenkoan komentatzeaten pila bat fikzio dituztera, ze daukate, beste Goenkale badala pila bat urtetatik, egunero martxan, eta orduan, daude aktoreak, ruedari martxan, eta orduan, erresago egin dute hortik, spin-offak, eta beste produkzio batzuk, ja badaukatelako hori, hemen egiten dago. Esaten diate, ze guztua, ez? Bai, jarraituko dugu, bukatzeko, ez dakit, ondorio bat, edo zuek, ez dakit, mezu bat, edo zerbait, esaldi bat, edo zerbait argi utzi nahi dezutena, edo bukatzeko zerbait, azpimarratuko zenuketena. Itz egin dugunean inguruan, Niretzako, orain euskal plataforma daukagula, euskal fikzioa daude, euskeraz bikoiztoko fikzioa daude, aukera bat eman, ikusi eta feedback eman ere, ez? Eta, hori kontsumitzeko, ez? Ze kontsumoak inbertsio gehiago hartzen du, inbertsioak lan gehiago hartzen du, eta, hori, errueda hori martxan jarri barra daukagula. Eta jartzen nahi gala, Zuazuk? Bai, pixkat hori apustua egiteko eta konfiatzeko euskal kontsumoan eta indar gehiago emateko. Euskal aktoretan. Bai, kontsumitzen duten agu gera, así que bai. Bai, hori da, ez? Aukera bat emateko euskal fikzioari, eta, asko gaudela oso onak, eta oso sortzaileak, eta ideia pila batekin, eta badaukagu dana egi bihurtzeko, eta horrek sortzeko orduan. Guazen sortzera eta guazen gero ikustera.
kontsumitzera. Herri txikia gea, baina asko daukagu kontatzeko. Gerra bamardeu, bai, noski baiet. Bueno, honekin bukatuko dugu gaurko, hemen mai inguru hau, baina galderentzako tarte bat irikiko dugu. Bale, ikusten dut, ez dakit mikrofonoa badakagu, bai. Hor, urtzik esku altxadu. Bai, horratzen neon eta zaitu oso ondo garbi gelditu, aipatu duzu datorren udazkenean grabatuko hori, noiz grabatuko den urrengo telesaila primeranerako eta zenbat grabatuko diran datorren kursorako edo? Datorren kursorako itxita dauzkagu pare bat, zerua hoak esan dezaket hori bigarrena izango dela hori iraiana grabatzen hasiko dena, gero daude hor daude sinadura gabe oraindik ezin direnak esan, nik uste urrengo urten espero dut 4 telesail estreinatzea euskeraz fikzioak. Datorren denboraldian? 25ean. 2024-2025 denboraldian? 2025ean. 2025ean 4 telesail primeranekoak. Bai. Eskerrik asko. Eta 3 telesail die potentegoak, eta bada txikigoa webserie antzage daukena, baina bildurrezko inguruko arlokoa orduan. Bueno, baita makusitorri da, ekoizpen batzuk atzea tebarra izan ditugu, hau da, baita enkaje de bolillo, sin bardana. Eta baina hori martxan jartzen hasi gea, osea que, a ber urren urten esan diket 8. Ze orain irikita daude deialdia 17 arte horregatik, aberri ideia asko datu zen, eta ideia hori gauzatu ditzazkegun. Adio ongo bea, eskerrik asko. Noski baietz. Galdera gehiagorik? Animatu mesedez. Galdetzea. Venga, animatu da norre. Estelani galdetuko izuet, Kaixo, berandu zamaltorren ez da ezakit aipatu duzuen, gustatu gizideke jakitea zer eragina daukan edo zer eragina ikusten dezuen daukala euskal fikzioa kanpoan. Ze lehen hori irla bat bezalako zerbait zen, ez dakit aipatu duzuen lehenago, eta gaur egun nola ikusten dezuen, kanpotik nola ikusten gaituzten. Esker. Zuek? Ez dut oso ulertu galdera. Euskal fikzioa kanpoan. Lehen esan zuen irabazi Artibal Disney. Beitu, nik adibide batekin erantzungo dizut. Itxaso estrenatu zen primeranen, da ondoren Netflixen, ez? Takitzen bateko tarteakin edo. Eta justu Madrilen egon nintzen, estrenatu zanean Netflixen, eta inguruan euskan, egia da, nire inguruko gehienak aktoreak direla, edo... Sektorekoak. Baina jende pila batek izan zidan, harrituta ze hona zan telesaia. Eta ni beharritu nintzen. Karo, ez gaude dituta, ez? Euskal fikzioa Madrilen kontsumitzera, ez? Plataformetan egotera, ez? Netflixen ez dakitzen bat telesaileo edo pelikula egongo diran euskeraz. Orain ari desartzen, lehenkoan gaina, lehenkoan interneten nintzen, gutxi, baina gutxi, originala gutxi. Oso harrituta, baina oso pozik eta ikuste zuten, lehen aipatu dugu pixkat modan, euskal sinema eta orokorrean euskal audiovisuala, bai aktoreak, bai ekipoak eta oso ondo baloratuta gaude. Eta nik uste dut, ikusten dala, sarietan eta euskal audiovisualak zelako arrakazte aukitzen da ben Espainia mailan eta aratago, ez? Orduan, nire bizipenak oso hona dira. Gero bezaldetik irabazi hartekin justo pixkat. Justo kontrakoa. Baina bai izan duela leheno badagoela eguneko bat edo erosi behar dela nola izan da hori. Bai, legeak egite dute, idioma, hezkuntzako ofizialetako eduki batzuk euki horra dituz. Euki behar diala, orduan ez dakigu horregatik den, ez dakigu zer ez. Baina bai erosizula Disney Plusek lehenengo denboraldia, baina jende ez da enteratu, ez zaio bombo eman, ez da jarri hor kartela, orduan bilatu behar dezu aurkitu alizateko, eta kanpoko inorkezu bilatuko euskarazko telesai bat ez bat ezagutzen. Orduan, bai idatzi diatela batzuk Argentinatik, edo beste batzuk Bartzelonatik ikusi dutela, eta joe, ke pasada. Eta batzuk igual Argentinan hasi dela neska bat futbolean jolasten,
gure telesaia ikusi dulako, eta gauzaiek dira, guau, baina bai, nire kasuan ez hain potente izan. Eta horrek, Enrique, beste txarla bat. Ja. Nola jarri edukiak hori plataforman. Ze, karo, jartzen baituzu kontsumitzen dira, baina dauzkezu pila bat, eta gero nola egin hori kontsumitzeko, eta hori urrengo urtean. Urrengo berriz eseitzeke urrengo urtean da, hortaz. Ez dakit erantzun da gelditu dan. Bueno, galdera gehiagorik ez baldin badago, honekin agurtuko gea, eskerrik asko, etortzagatik. Zuei. Zoi ere bai, publikoari ere bai, eta, bueno, hau izan da, crossover jaialdiko lehen eguna, telesailez disfrutatzen jarraituko dugu, egun hauetan zehar, eta primeran plataformarekin bai. Eskerrik asko. Ni esker.